Gogoan dut, artean 16 urte bete gabeak nituela, eta egun hartan bero itogarria egiten zuela. Reala, luxuzko talde batekin aurkeztu zen Romaredan. Izen mitikoak eta txapeldunen belaunaldi berri bat. Finala oso deiatua izan zen. Ura izan zen López Ufarteren azken partida, eta gol bat sartu zuen. Txiki Begiristainen gola, berriz, artedan bat izan zen. Jokadariak leher eginda iritsi ziren penaltietara. Nerbioak airean nengoen, eta penalti txandaren erdian logedara alde egin nuen. Bizidagunen, aldaitasun garrasien bidez jakin nuen Arkonadak azken jaurtiketa gelditu zuela. Txapelduna ginen. Arkonada, Real Sociedad, campeón de la Copa del Rey 1987. Duela bi urte, Realeko emakumezkoen taldeak kopa irabazi zuen, eta hiri osoa irten ginen ospatzera, baina 34 urte igaro dira 87ko kopatik. Irudi hauek berritzeko unea iritsi da. Realaren espirituari bizirik eutsiko dion garaipen bat lortzeko unea. Aurten, osasunak eta ardurak eragotziko digute denok biltzea, baino ezerk ez digu gadaraziko etxean ospatzea. Apirilaren 3an, denon artean eraiki dezagun oroitzapen eder bat. Aupa Reala da!